nola dau, egin kontasunaren ibili hau, iasi zaituka, kameroteko hau, zentzatuko, batzauko bat gartzen, zuen alde, zuzito erratarrekan eta berdina ezberdiko egitera makora beti, hainbat kultura bakuta barruan, erreke animateko bultza, entzatiko kompromesua, zutik gogortasuna, okupabidea, sostenazioa, desalojin kontrako jokardea. Pasioa jarrera osoa, eskuratu pertsona bat etxe bat, kapitalaren mendeko mugendetan, emakumeen baina gutxi dira zer, hemen dikitzak, amurriotik, bilatzen ezin ezten, zenbatutiko txapakuan, kukutzak!